historikoa etxu. Dibik ezin. Bai, hor zebiltzak eta... Zekitenak izango den aukera, baina hor. Bajar ematen izango, eh? Profesionalera pasatzeko aukera. Asi da partida ezkurdiaren sakearekin. Sota manoz ondo, eh? Eskuin bolea orain, Elezkanok. Ezkurdia geztean errepika benen ondoren, nahi zaitzen izan ote den susmoa. Bigarren tantua jokoa. Ondo zeo sakean astea eta eskubira ateatzea, baina botea eta abaritxote. Sakea arro, eskuin bolea zeran zuteko aukera eman dio ezkurdiari, boti bolea bikain. Koyota. Zabalean beste. Ezkurdia. Oso gai. Hau ere gurutzatu du, denbora eman dio. Hori ere ezker hor badantz, eraman danelek. Joseba. Ongi luzatua. Bila doa, barrura egin dio bizka bat. Danel! Kontamanoa gozatu gabea. Oinetara jokatu nahirik Joseba. Danel, txokoan. Gure aldetik ez gero gilo aitzaki jarri aurra juteko laxe. Eta aitortza jauzu duzu, gaineraka gaur udaletxearen partetik. Bai, jaso dugu, bai. Azkenen bat gure dutxe bitzerea, remontien nahiko sustauta dago eta nahiko sustraia hundi jauzke azpeitin, eta bai, indarra dugu azpeitin remontia. Zer zer moduz? Bueno, hortxe. Elezkano ere sakea, aurreratu egin da eta bolea zindartzu erantzun dio ezkurdiak. Gindu. Boleaz berriz ere, ganeri. Baita berriz ere. Gaizto gainera. Gaizto. Bueno. Erri elabiei eta zorionak bereziki. Txapeldunari, Joanes Bakaikoa. Etxarri harrari datorren urtean. Maia nagusian izango da. Elezkatu diurritu. Ezkurdiak txokoan jaso atzera baina kanpoa goleaz Danel ez da ongi jarri Joseba jaskuin golea ezker hor maiota zorrutira zikoan ongi Danel. Beste hormabiko bat goleaz. Atzera egin behar gero. Danel eskuinez bebetik. Mozten hasi da. Horain. Postura hobea du hori eskuinez. Askoz hobea. Beste hormabiko bat. Hirugarren atanto berean. Bildu Danelek ireki. Gurutzatu Josebak. Tantoa benetan. Nahiko indik oso behar hartu behar zendik eta. Indarrean Joseba. Eta. Eutxi. Danele. Gantxoa on. Lauter dien bote. Eskuin goleaz. Erantzun. Elezkanok. Lauter ditik atzera Joseba. Efektu handia eman dio. Eutxi. Ezkurdia. Erra bilotaka da. Oso ongi luzatua. Eutxi Elezkano. Hau ere ona. Jaso. Atzera berriz ere. Tantoa mendean hartua du, baina bukatu egin behar.
hau ere tanto gogorra. Daniel. Gantxoa, iritsi eta bildu. Txoko azkarra. Beste entrevista, beste zea, kaleatea, galdera beak, eta erantzun beak, eta asperduta, baina bai, bai, askotan erantzun beak. Favorito egizitu, nior ikusi, ez ditan ez dituzten nior, favorito. Dator nigandean Bilboko Bizkaia Bilotalekoan aurtengo buruz buruko txapelketa nagusiaren finala. Marrola Itzola eta Jokin Altuna nor baino nor gehiago. Indartsu ezkurdia. Daniel txokoan ederki utzitakoa. Hemen pasa ezin alata guztiz. Eraman Danielek ezkurdiaren aukera Ormabikoa dotorea. Ja oso abilidoso dira. Ni uste golpez da ere alkar ez dutela puskatuko eta klabea izango dela ba, aurrean arriskatzen duna eta ondona asmatzen duna ba, diferentzia horrengo dela. Elezkanoaren sakea. Ederki erantzun dio Josebak, txokora ezker horman gaiztotu egin zaio, eta utxarenok, horreztu aprobetsatu Josebak, sotamano bikaina bizkaitarrak. Horma biga, eta ez zin. Daniel, zin pasa. Ezkurdia. Giluzatuta berriotak gara, seitertetik koleaz Daniel. Zabalera, iritsi eta eraman, atzera Joseba, keutsi Daniel. Ezker zeharra. Atzera, hau ere gogorra. Eta nola biurri. Irribarria hasi eta guk hartu zuen mendean. Eta datorren urterako ere oso kontuan hartu beharreko pilotariak izango dira. Elezkano. Bolea. Ongi danen. Zartaba ongi eman dio. Erdi handu pilota. Ongi. Iaso, Elezkano. Baina goiko txapara. Zen ari da ezkurria. Horren ikasko falta zaio egita birako. Erantzun oso ona. Boleak ada indartsua, atzera da nele. Ez da erraza ezkurdiari buruz din pasatzean. Bere burua saldu du. Gantxoa. Ederra, azetakateko eman dio. Ba, nire horre eskolazteko. Bueno, jazten alik eta minik gutxiena den. Hemen ikusten ari garen kantxa osoko partida honetan noski bizkaitarra animatzen. Laster den berriz ere, kantxetan. Sakea luze, arro eta ezken horbaran. Biladoa Daniel, Ormabikoa, bere burua saldu du, ongi luzatutako pilotaka da. Eta, gora, goian izan da ezker Orman. Aurreko azpaitu. Bolea Daniel. Aurrera du, eta hau ere oso ona. Leiatzen da. Sakea, epa haue. Barrura egin dio. Hau gaizto. Oso gaizto. Ez. Atzera etorri da ezkurdia. Oso. Eguzuriko txapelketa nagusian hirugarren postua. Ezkurdiaren bolea. Zokora efektu handiarekin. Bolea indartsua. Ireki ezkurdiak. Eraman. Atzera ezkurdiak erki. Eutsi Daniele. Ikain gainera. Aurrera zuinda. Sotaman ederra jo du. Boleaz ezkero maioarazi eta kanpo. Ida batean agurtu dugu zarrera.
Bai, finala beti zatituk handik, baina aurtengoa dana, dagoain didana, zaharrak eta gazte jokatu duelako. Bi izar handik. Eta hor peñarik anok esan duna, bi gezitu pelotai desberdin egitu, baina jokatzeko eran. Ardiak aldere edo, gurrengo goiza bitartean, bostunen bat edo, sarrera saldu omen ziren. Tira, jakin da ze final zegoen, jendeak dida batean erosi omen zituen sarrera guztia. Ez kurdia, erra izan, hau. Partida berdintzeko aukera ez kurdiak, Jaso Elezkano. Ireki. Bolea Zabalera. Ordu aukera banelek. Atzera, ezin pasan. Eta bat atzera ingar izan du bainera, ordu aukera. Formalik. Era mandan ere. Bolea zene, eutxi. Eta takateko eman. Ireki Joseba, ezkerrez jarri da Danel, eta ongi atzeratu du. Eta tanto aurdin, Emanelen sakea. Erdi erdira, Jota Manoz. Kam. Sakeak. Barrura indio, eraman ezkurdiak. Ireki, ez du nasmatu, ezkurdiak ere ez dio ez erregin, pasatzeko pilota zuen. Ezker Jota Manoz luzea, eutxi Danele. Arritzen da Danel pelota sakerreztaz bilekutea. Horma bikoa, eraman Danelek, baina gero, handia eman dio. Olea zelan zuen, Elezkano, gaukerako adu Joseba. Atzera, eman dio, eman dio, alanta eman dio. Eta... Efetu gehar, Joana. Txapapera joan zaio, aukera izan du. Eta nio jonde txikitzea, bukatzea, eta bukatu dago izan dizki, partidu zehar, eh? Eta partidu ona izan dek, ona izan denez, eskuria, golpe gehiago, luzeoa. Baina, Elezkano, bedo aieko beto, aprotxatu, teknikoa, bukatzen, bukatu errezago, eta sufritu ardanen, sufritu, eta baina atzenen, irabazi.